Nik gaizkala zaganaz, eta hemen zigarrolan masaje gela zabaldu dut, eta urte bete lanian, obran eta lanian egon ostian, gela zabaldu, eta gutxira COVID-an inguruko konfinamentu izen zen. Eta horren momentu horretan txarto pasatu nauen, atzenian egoera etzalako bape ona, eta lanien hasi barri urduri izan. Eta hon ja lanien gabiz barri gobe, eta poliki-poliki goz aurrera.